itxuak ote geureak den zenbait otxoari emateko Ieu, talde hon, Andoni, ezate juk, zemaguz. Atxe, Iban, zalde hon. Pasau altzeate, oingo hontan, jolaste ikusi goia horire, baino, espero pasako zinetela. Ai, eurre. Ba, nahi hau ja junengo batzuk, directamente gazteako berjarriko jau. Zekeo, seiretan bi batzueken sartzen hau da, boster diken direktu itximerkoiat. Baino, nik uste magozikela astixez, horrek usteo, agar nun daudeko berrek. Hemen, elako biltzarrean jo ondoren, ez ezatek. Ikusi nian beste baten jo guala, oindala denbora bat, hilabete batzuk, ez? Laster siesta. Seguramente, cover hauek, siesta etxeko moruko coverrak izango juk. Kaixo nago, atxalde hon. A ber, ezagutu 24 lehiakideak, bale, hemen dauzkeu. Bale. Engo deu, 2000 eta piko pertsonan aurrean, jode, Andoni, eharra, Ostia. Latza. Por cierto, etxakiat badakiken, baino neonak joteik justu bier Jimmy jazen atzaldin usteiat. Igual jakingo, baina jake gazteiza etortzeko aizen, interesatze baldimazak. Nik izateat pena bade, baina jun berra zaukat, tio. Zea, ostegunetan ja seire galdea
martxat. Aurtenguan aukeraketa berezia indie. Berezia indie danetik ziok. Bueno, vale? Hori pozgarrisek. Molatzezik. Neonak zein ordutan, enatxiok seguru, baina esagonikik zazpirak, zortzirak, olako zehose, informa bai. Beituzak eta, engo jau aurrekotan bezala lau atxu eta lau uretatik, el sitio de mi recreo bat, ja guztuan atxiok, kaineroik ezu bala bango banakian. Baina, tipo honek, zuek etxeatik uste usten, nola nik ere ordu hori, ez aloan esan 10etan jotze bala andoni, noiz jotzek? Azkenin. Piskat lehenu baldima, igual inlik atzeo ze. Baina hori, esaten nahi nitxeana, ingo jau, lau entzun, hilara bateko lau entzun, eta jungo haituk, aukera auke jau lau horietatik guretzat onena, eta urrengo hilarara jungo haituk. Eta gero, aukera hau dizkiaun hilaratako txapeldun bakoitzakin, ingo jau beste aukeraketa bat. Zortzitan jotzek. Eske oso justu ibiliko nauk. Beste baten izan berkoik. Bueno, guazen aritz, hola eta contando lunares, dutea. Hau, kantue, ja... Hey yo! Pero da sortis de amabos, bla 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 bla, dote y claro. Vente, vacila un poquito, que aunque yo me haga loquito, me encanta y lo sabe. Y si estás loca, loquita mía, yo sé que eres realmente no lo puedes saber. Esa mami me tiene loco, ya casi no cojo playa contando lunares. Ahora vente donde tú ya sabes, la verdad que conocerte no entraba en mis planes. Idatzi ditut bere begiak bezain letra ilunak, ondoratu nau erruen erraren berunak, lurra joarte puntu ontaz aparte, perlak bilatzen gerlan ondarpez ondarpen nire izkerak bertan du jatorria Atlantis. Zure atmosferak freskatzen dit memoria Paris, galdu nuen bikiaren bilanator Geminis, artetik iraultzara iraultzatik kartera Memphis, biz personal eta hitza daukandik, koloreen paleta honek beldurra ematen dit, masaiak gorri eta irizak berriz diziz, ala nahi bat duzu ez urrundunik handik, y ojalá que las hojas no se caigan nunca más. Gure arteko hizkuntzak hartu dezan arnaz, se vive mejor llamándote Tomás Namás, así que ponme otra y baila conmigo este vals. Hori, oantxe arreglako ya, Andoni, hori, etxando hostiaz arreglako ya. Baila conmigo este vals, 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 vals. Baila conmigo este vals. Baila conmigo este vals. Hostia, fuerte así, Fuerte así, bai, Iban, nik... ikusi dat kontando lunares, da izan den blandet kantu hau, tio, etzite gustatzen. Gaina ez tek kantu bat, cover lehiaketa baten lutzitzeo kantu bat, ez? Normalin cover lehiaketa batea, hemengo pubgitarra hau iskutan goiat. Arpioz. Azkenin ez tek kantu oso coverreru, oso... Ez tik ahotzan teknika asko ez tik eskatzen, baina, hostia, sartu diken parte rapero hortan oso guapo gaudek. Eta produkzio aldetik ikustek tipuk bakila. En plan, hau ondo grabaute ziok. Esan nahiat, igual etziok profesionalki grabaute, baina ez dik kutre sonatzen. En plan, ahotzak oso ondo sonatzeik. Emaizu momentu bat, engoiat, riperra iriki, gitarri afinau, eta egixedek solo santanero bat ondo hartuko lukela, Uste, solo santanero bat. Baina, lehen afina egon hau ze, atzo gabin, gitarrizketan, izton ridikulu inean, gitarrie afinatzek ezoan, da azkeneko bukarako improvisazioan, pixket penarri geldego gara zontua. Hori, eske hori, ETB-en behan paginako movida bat ustea dala.
Baziok zitalko, Twitchen ibiltzean beste bat, hori ETV-ko usteak hauze informatikotan da ibiltzeala, atipo initzeinean da, kalidade posible minimu uste dauke bela, hori initzeia dan, gero servidorik petagoite belako kalidade geixokin, o igual servidore kaineruko kontratago erdekelako, zeatik dan. Baina, berriz esango jat, berriz errepikatzen zeitzeat, iruditzen zitekela ikeragarri, ja, onartezine egitze, tio, onartezine egitze musikako konkurso batekin aizeate. Konkurso musikal badek. Ezin dik izen pagina ofizialin audixo kalidade eskasena, tio, jarri zuek kalidade ona. Bestela, ni agoratzen hau aurreko gazteako asunto egin geneanin, bertzixo batzuk Instagramen atu, askoz guapu sonatzen zian, bertan atute baino. Mundua full HDen ETV-ko web horria pikapiedra, alaek, alaek. Bueno, goazen berriz coverreta, a ver, Baila conmigo este vals, nah. Baila conmigo este vals, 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 vals. Baila conmigo este vals, nah. Baila conmigo este vals. Motxa indik, guztu da initxean. Momentuz, kendu mozoat zerrati gitarriei. Molauzik, Lele naizeteko, egiz esan, desente molauzik. Guazen biharrenakin. Baina cover motza guan. Bideo ere kurraiz dibelen, audiovisual publicidad, hola. Zer de gau, tío. Sus ojos me llamaban pidiendo mis caricias. Su cuerpo me rogaba que le diera vida. Comí el fruto prohibido, dejando el vestido colgado de nuestra inconsciencia. Mi cuerpo fue gozo durante un minuto, mi mente lloraba por ausencia. No lo volveré a hacer más, no lo volveré a hacer más. Mi pasa al final. Mi alma volaba a tu lado y mis ojos decían cansados que eras tú, Pura comedia, que siempre seas tú. Lo siento mucho, la vida es así, no la he inventado yo. El placer me ha mirado a los ojos y cogido por mano, yo me he dejado llevar por mi cuerpo y me he comportado como un ser humano. Lo siento mucho, la vida es así, no la he inventado yo. Bueno, a ver, gauza bat tengo hau. Hau oso atu berri itzago bat, ez? Zan nahiat, leleo 2 minutu graziozu entziste, baina 4 minutu haitzie etzaiat posible etxeziteken. Momentu zatu diaten hain detalle batzuk, ne ustez hauek komedia pura etxen haituk. En plan, hartu bide kantu grazioso bat, bideoklip grazioso batekin, baino iruditzen zitek ez dala kantu bat, igual, kantu originala ez diat ezautzen, orduan ezin diat esan berez, baina iruditzen zitek ez dala kantu bat ahotza, aurreo kantu esan diaten bezala, ez tek ahotzai balori mateson kantu bat, ez gaina efekto oso robotikukin zio ahotza, cover bezala enatxigerat konbentzitzen. Baina, bueno, guazen... Sus besos no me permitieron repetir tu nombre. Eso yo sé. Por eso cuando la abrazaba me acordé de ti. Comí el fruto prohibido, dejando el vestido colgado de nuestra inconsciencia.
Vale, es que berez gitarrin problemie, audixo hau behaziok masterra oso altue. I, cover bezala, etzitek ona, esan dira, ez da itela kantu originala nolako duan, baina bideoklipi mola dutzik, Lo siento mucho, la vida. Baina, bueno, ja, etzoan ez egexo ikusteko, Instituto de Vandalismo Público, graziosu, mola dutzik, originala hobeagoa dek, ados. Venga, guazen Daniel Sarazu entzutea, honek jak benetako cover baten itxuri hartzeik, gitarra bat, tipo bat, mikro batekin. Hainbeste urte zuabe, ta nork esango zuen, irailak 12 baten, aurkituko ginela, ta gauzak nola diren, ia ahaztu nuen, nola baretzen nauten, zure begi berdeak. Zenbat oroitzen dudan, Durangoko festetan, luzeko argia zure Espainien uretan, zenbat aldatu diran, gauzak urte gutxitan. A ver, ni nau tiktokerra. Nik tiktoka inean... De hecho, tiktoka inean, nire tiktokea sartze baldin batzete bazio txakur flamenko egin egin deo bideue horreati eginean tiktoka. Akio ja, nolaek. Twitcheo movidak eta itxotzeo, eta horlaxe gitarri egin zehoz etxauruna etxego. Tiktokerra no konsideratzen. Vale, momentuz, bulegodek, pertsonalki etzitek bulego gustatzen, baino, bueno, tipu ondo haidek. Ahotsak nere guztua hor reverb gexe izaukek, horrek iguelen maskara jai pixket bere benetao ahotsa, baina oso ondo kantatzei, etza bat ez txarri izateo. Oso ondo haidek. Urrundu ginen eta ez ere da. Baina, klar, honek duda bat sortzezik. Ze puntotaino cover lehiaketa baten prozesaulegek ahotsa? Zerat esplikatzen nauen, ez? Gauze batek reverba jartzi baino. Reverba jarri ziok, da igual jarri ziok tipo honek, eta beste batzuk ez diat ez deten tipo honek hori induni, baino hau ja duda personal bezala planteatzeiat. Ez zauzte iruditzen, klaro, ik melodain bat sartze baldin baixo, autotunea sartze baldin baixo, danat perfectamente sonatzeo. Duda zauzkeat horra. Gordina, gure kantu gordinak, utxik daude zugabe, bai nork esango zuen, bada piztu genuen zutan, bereko ginela, eta gauzak nola diren, ia ahaztu nuen, nola baretzen nauten, zure begi berdeak. Zenbat oroitzen dudan, Durangoko festetan, luzeko argia zure Espainien uretan. Zenbat Kamariei begire, en plan, zure Espainien uretan, bai, zuztu. urrundu ginen eta ez da berdina, gure kantu gordinak, utxik daude. Ez ere da berdina, gure kantu gordinak, utxik daude zugabe. Ze pasau da hemen? Blan, vale, oktaba bat jetxirik, de puta madre, oso ondo, bajure ondo kantatzek. Da oin? Ez ere da Hori oso fake, Hori oso fake. Zehoze kritikatze aldea, pixket oitxi zabenik, bukaera hori igual fake hilo gehu dela. Baino, nitan mal, tipu ondo kantatzeik, ondo jodik gitarrie, eta momentuz iruretatik, zaila zein, aritzein gehiago nitxan seguramente, pertsonalki geixo matezikela, baina nik usteat Iker Gutierrez egiratziko ikela tanda hau, ze El Sitio de mi Recreo nahi asko gustatzen ziten kantua dek, eta tipu hauken gitarrikin ja oso zean atxiok, oso zartuten atxio, ja, latza gitarria. Donde nos llevó la imaginación, donde con los ojos cerrados
se divisan infinitos campos donde se creó la primera luz junto a la semilla del cielo azul. Volveré a ese lugar donde nací. A ver, orain. De sol, espiga y deseo son sus manos en mi pelo. De nieve, huracán y abismos, el sitio de mi recreo. Silencio, brisa y cordura Dan alie- Es que demorasun kantatzea dugu inazioak, locura. Hay nieve, hay fuego, hay deseo, hay donde me recreo. Uf. Gustatu zitek, Gustatu zitek, baina zuei utziko iustet erabakitzen, neuke botauko jat, baina etzaukeat botu ehargi. Orduan dauko Aritz, kontando lunaresekin, gero Alejandro Barrio, bere lagun batekin mendire junda txoruna eten guztua ebili joan atzalde baten, gero zaukau Daniel Sarasua, bulegon kantu batekin, eta Iker Gutierrez, Antonio Vegan, El sitio de mi recreokin. Hor daukezue inkestie, txatin, botau zuen guztuegona. Hani pertsonalki, kantun aukeraketiatik, gitarrien erabileriatik, eta orokorrin bertsio ona eta oso fiela iritu izatelako, Ikerren alde. Nik Ikerri matezua botua. Nahi beste gauzea probako jau, botu nasuntu zian bitxertin. Eno akordatzen hola guan, parte hori zaile etzea zehoztia jeun. Bi boto Aritzentzat, bi boto Ikerrentzat, emateik dudi da hola. Favorez, bat emateik desempata da xela, favorez. Es que, joder, Jota kantau zenbat denboraen augela akordatzen hau egin, tio. Donde nos lleva... Ni xildu gonauk, hobeto kritikatzen hobi nauk, kantatzen baino hasi que, isildu gonauk. Eta kitxo. Bale, Aritz irabazle, ikusteat Aritzekin gehatzen zatela. Etzik minik ematen, nik pertsonalki Ikerren coverra gustatu zite, baina nere zea pertsonalatik, kantu gustatu zitekelako eta bar, baina Aritzena oso guapo ondek, oso originala izen dek, eta etzik bate pena ematen Aritzek irabaztik. Así que goazen urrungo ronda. Iban Rekejok bere 25. artikuluan coverra. Iti bat otako edat, ez paso importa, zena duk. Oh. Zeinen zaila dan etxe bat sortzea, beste etxe guztiak hor daudenean. Adibidez, asko prozesauta produkzio bat zeukaten coverrai, antzemate zitzaion guarrada pixkat audioa, baina etzen hainbestekoa. Baina adibidez, honek audio kalitate nahiko gordinakin grabatu dula hori desente nabarmentzea, ez?
elkar lotuta dantzatzera. Kondenatu zituztenei paperezko arresien eta etengabeko gura baten menpe bizi direnei herri hau denona da zueko gara. Duetoa izan gabe galtzen dik. Balitekek, baino oso ondo, Oso ondo. Desente gustau zite kantue sin más, nahi? Baino tipuk nola kantau duen gustau zitek. Guazen Jon Sortelle ikustea. Laila. Won't you when you get lonely? I was waiting by your side. You've been running and hiding us too long. You know you're just your foolish pride. You got me on my knees, lay down. Begging, darling, please lay down. Darling, won't you ease my worry mind? Trying to give you consolation when your old man let you down. Like a fool, fell in love with you. You turned my world upside down, lay down. You got me on my knees, lay down. Begging, darling, please lay down. Darling, won't you ease my worry mind? Make the best of the situation before finally go insane. Please don't say we'll find a way. Tell me all my love's in vain. Zer iritu zauzte? Molau zik, De hecho, esan honikik, igual, oinarteko... nik ez nauk kantantie. Kantante oso txarra nauk. Beste erabatea esatzen aldi magozte. Baina, tipo honek erabili ditxiken dinamika ezberdinek oso ondo afinaute denbora bazun. Gitarrie era nahiko komplikau baten jotzen, ze hor tono aldaketak eta hor etxezian movimentu hori, gora bera azkar hori, da kantau, kiston rollazu ezaukek. Bai, lanunan uni, hau asko guztau zitek, eta ziok gauzegat ekin nahi atena, eta a ber, ondo gehatzea aldar, a ber, arrapatzeza baten. Ondo harrapatzez baten, parte baten. Bueno, nere intentu horre gaudek. Guazen, rusak aitzea, 3 ahotzeta, ojo. Odoluztutu zara inbeste hilabete. Ez que kantu hau etzite gustatzen, tio. Barkaida zuazi aurretik arroa. Ez zitekela gustatzen baino betxo deia errein atxik. Badakizu. Ama. Egunero salda daukazu zukaldean. Zugatik ez legoke gerrarik izango. Bai. Entzuidazu. Ama. Egiz izan kantu aukerak ez die burukinen beudek. Hori, tan xubeirazo zean ezkeo. Bai, YouTubeen ja 50.000.
Guztion Guztion Bideuek graziosuak, bideuek ondozio. Zure gorputza nire inguruan arrezi Grabautu ere, lana osako zotu zaude. baina indartzu entzuidazu Ama, ama, ama Delisa zuiria Bularra irera teraz Delakoa existiora Altu biziok. Ama, ama, ama Guztion Bueno, zeiak kantu ez hautzi hau, bideo ikusi hau. Barkau. Zergatik zarete gurekin dien Munduaren edertasuna zornien Altu biziok, tío. Vale, a ver. Hauek apostu oso fuerte egin dibe. Kantue ondo elegiu dibe. Euskeratzi ere klabi edek, ze horrek ematezio punch nazionalista hori, jende asko hori apresiatzeik gela. Ondo grautezio, bideo graziozue, nik uste finalea fijo aia gotuela, eta ik esan deken bezala joan, ete ja propagandi maldin mazo, eta YouTubeen hainbeste reproduzio aldin mazauzkek, bai, finalea nik uste aiago egela, finalea aiago juk. Nei pertsonalki kantue, grazi asko etxeetziken momentutik, genik tan suge irazen aldenatxoan, orduan beste anan kontraz. Barkatu, ez legoke gerrarik izango, ja bai, a ber, nik, bueno, ja itzulpenan kontua hori ja beste zea, adibidez, eta salda zukaldean, salda otzkailuan esateik kantu originalik. Baina, bueno, guazen leire ikustea. Ja, erabakingo jaudan hartin zehoze. Hautsa egin duzuen txikia izanez Dena aldatu nahian Erreferenta izan zinen Ez teki itzulpenak gramatika txarra, baina itzultzera gorduan gaizki izia inutelako, ez? Baina bai. Inork ez bezala esan Zaiatu ezinera Askoz gehiago mereziz Berriz abia puntoan Abia puntoan Nik hemen ja, hau nerezia pertsonala, bale, bazit isil dugu nahu. Zuzaren nire etxea Baina baduzu jabea Ni baiteke tristen ari Zuta zoretzean Iez betea zileiten ez Iez egingo dugu Eraikin hauten bazterrean
momentu baten gauzea nahiatik. Oso ondo. Temazoaek, eta Andonik esan dugun bezala, arpegiaut ere polik gehatzen aioan, eta beak oso ondo kantatzeik, teknikoki oso ondo. Claro, oin, zaukau dudi ez, nire jarringo jatin kestia, zue botatzen juteko. Dituk Iban, Jon, Zuzak, eta Leire. Vale, hor dauko izte inkestia, aukera hau gexena guztau zauztena, eta aipau hernian dudie, klaro, oin, ze jungo atu, coverran esentzi akustikoa, esan bai hau Jonekin o Leirekin, dudak zauzkatela bixen hartin, eo Cruzaken askoz produzio daun gauze horta, ez? Ibanena ondo onde, baina, bueno, nik neuke egiz esan dudie Jon da Leiren hartintza bat. A ber, nola zik, inkestie. Leire bi boto egin da Jon boto batekin. Leire bi boto eman dizko ustea. Eske Jon asko gustau zitek, baina Leireke oso ondo kantatzei, así que ba, Leirei emo oso, arrazoi emo justet. Ziate alperriken patauko geotu duan geldi batzuk, eta Jonena originala odek berez, bai, originala odek igual. Baina, eske Leirek egin duen moldaketire interesanti zendek, oso suabe hasi, arpegixukin, gehoia, nik egon den momentu bat esan berniana, kantu oso hola enberdi, baina ez gehoia sartu zio ritmilu eta zea, da ondo ondek. Goazen, ez, ondik ez. Botazix ikusi erde hau. 2 boto Jon, 3 boto Leirek, así que ematei Leirek iraziko ula. Así que bai, oin bai guazen urrena itzea. Audixue pixket. Reiniziao paginia, Nemo? 2000 garrenez paper zuri alez itzen bila zinez zoritxarrez gaurkoan ere beldurrez ta bere buruaz beste egiten duen guztiak zuretzako hitz ederrak utzi ditu idatziak gustora irakurriko dizkizuke jargiak baina lainoak estali ditu ere guzkiak. Oso curioso, ez? 2000 garrenez paper zuri alez itzen bila zinez zorionez biharri itzultzeko minez ta bere buruaz beste egiten duen guztiak zuretzako hitz ederrak utzi ditu idatziak gustora irakurriko dizkizuke jargiak baina lainoak estali ditu ere guzkiak. Oso ondo, ez? Oso ondo, nire guztuako igual, plano gixe. Demora osun, azkenin kantu ere planu egualako ez. Geldiuek bi bloke igual bezala, en plan estrofa estribillo, baino ondo, oso kurioso egiz esan. Ozen Maialen Aristegi aitzea. Ai
honekin pixket berdine pasatzen ari zitek, ez? Oso onaek, oso ondo kantatzeik, hore bai, baino kantue plano xamarra iritzu zitek. Argixi piztu gai momentu baten, ez? Horde grazgeua. Ba hori, esan diatena, ez? Oso ondo, amaierako rasgeok eman zio behintzet dinamismo pixket, baina orokorrin kantue ez zite irutu apropiau, ez? Eta etzagiat, kantue ikusi ditxeunetatik, etzagiat, kantu on bat egon deken, igual Laila kantu aukeraket izan nahi, adola, gauze original batea junde. Laila originala, eta kontantole unarezin nahiko originala izan dek. Hombre, Jerai, atxitxe, ¿qué pasa? Atzalde hon. Baina hori, azkenin cover lehiaketa baten nere ustez, hau ja, baitze bere iritzi pertsonala eukileik, ez? Nere ustez importantidek kantuk dinamismo bat eukitzie eta originaltasun puntu bat, ez? Izertzaiat, adibidez, ze kantu ezin dekein, ba... Negoa joan data bat ez bertzion hau. Cover lehiaketa batean. Nik uste, ulertu altziteken nundi nitxiken. Zaten umami eitzea. Unkigarria, zeteik Alex Skolnikek. Bai, politxe, eta oso ondo kantaute, etxeat unkigarria zeat izan deken, baina oinarte bat txarri ez dekeon. Nire ustez, gehoia gexo de bakoitzen gusto pertsonala, o bakoitzen ze baloratzik, baina bertsio politiek ikusten nahi gala, du etzio, oso gustuan atxo. Honena etzaiat, oso ona bai. No lo puedo negar, se me sale la gaita, no lo puedo evitar. Ay, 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 cuando Juanica y Chan Chan en el mar cernían arena como sacudí aquí ve a Chan Chan le daba pena, pena. Ay, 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 para, baby. Kaixo ate, Artzaldeon.
Hostia, eske, baina, claro, hau ja, dek oinarteko zeana. Nola esan? Barkau, gauzea betu errezin diat. Hori, talde osoa, Ostia, eske talde oso batekin coverratik ja beste zea bat emateik, ez? Eta jadek produziute, hau ondo grabaute zoan, zio produziute eta aparte talde oso bat egin de, eiz esan bentaja hundixedek cover bat etxeko orduan. Gozen maitane lopategi gaitzea. Claro, ez berdina da, claro, eske ez da berdina, adibidez, bineska hauek daukaten rolloa, edo Leirek, edo Ikerrek, edo Danelek, edo Cruzakek daukan rolloa, Umamik daukana, eske, claro, azkenean produkzioa aukializateak kiston bentaja, Mateu. Pero mírate, no pienses más, nada que pensar. Tan rico no puede ser, de cuero nada, pero estoy encuerada. Te quiero ride como a mi bar. Sí, letra hauek. Hazme un tape, moshpar. Yo la di hasta que se montó. Segundo es chingarte, lo primero es Dios. Pero es que audiotécnica galdauzke behar, ojo, Audiotécnica. Casi me controla, enamora de tu pistola, roja amapola, gracias a ola, casi me controla. Te quiero ride como a mi bike, hazme un tape, modo spy, caro como quien tiene un diamante en la punta, siempre me pone por delante de esa puta. Hombre, So good, bera oso ona da, good, so good, so good, so good, so good, so good. Bebé, te quiero comer, ya te quiero hacer hentai, ya te quiero hacer hentai, ya te quiero hacer hentai, hacerte hentai, hentai.
eta kanture lokura, kantun letridek, yo quiero, te quiero ride como a mi bike, de gauze bat, esatena. Vale? Baina, baina Rosalia kiston dirupili zela nahi diken nahi lege. Potrotan jarratio da nahi lege, oarizotan jarratio da nahi lege, goto esan da. A ver, egon ditu puntu batzuk, ni oso kritiku nago, eta ni kantatzen oso txarra naukela hortik azite, baina nire musiko kritiko hater plani jartxe baldin nauk, hater ez, baina ulertu uste oso kritiko. Egon ditu puntu batzuk, pixket desafinau o pixket juntzakona. Baina, klaro, aukera haudik kantu bat, kantue, barkau bate igual zuri etzaizu guztako, baina aukeraketa ona da, cover lehiaketa bateako. Ze, kriston dinamika pila dauzka, parte desberdinak, orduan, emateu beste dinamismoa, gaina Rosalia oso modan dago. Horrek, ze problema eukileike baita? Rosalian musika oso produziuta daola, eta segurunez Maitanek, nahiko ondo produziuta zeon, ezin du profesionalen nivelera iritsi ez. Orduan, claro, Rosaliak oso ondo kantatzen du, eta hor, igual, arazoa horrean daiteke, baina nik uste oso ondo defenditu dula. Nik esango nuke oso ondo defenditu dula, baino, oinengo dugu inkesta, betiko eskematatik ateatzek behintzet, exactamente, eske kantu ere kantu raru dek, ez? Eta oso ondo kantatzen zian, oso ondo kantatzen zian. A ber, neuke pentsau merdeat eta. Lorea, Maialen, Umami eta Maitane. A ver, ze baloreko jatu ingontan. Ez que berriz lehenoko duda iguela, produktixue o cover akustiko, ze baloreko jau geixo, nola balorau, ez tega erreza mierda, Nik igual, Umamik, ez que, claro, talde osue, elementu asko zixo, kantu ere kuriosue, grupekin. Maitanege asko harritu natxik, A ber, zuek zezate uste, Umamik biboto. Umami ezberdina da, karo. Claro, nik esan nahi Maitane ezberdina dela kantu aukerak eta aldetik. Esan nahi, teknikoki Loreak eta Maialanek ez diote inbidia asko, irureko oso ondo kantatze dute. Baina kantu aukeraketagatik nik Maitaneri mango nioke. Baina, klaro, Umamin dauzkagu, aizezko instrumentuak, bi ahotsetara, baju gruero bat, eske talde bat azkenean, ez? Eta talde batek beti beteko du gehiago, así que nik ere Umami bazkatuko, Umami oso antzeko izi hori izan da, haiek abesti hori justo antzeko atera zuten. Izan daiteke, azkenean, zakitze estilo den exactamente, baino. A ver, nunda, Ibani nunao, zeinei naizi. Ya pasau alaiz, ez? Hemen. Ai. Vale, urrungo tandan. Ozen, Unai Kantabrana, aitzea. Golden. Bat, bi... Golden as I open my eyes, only focus, hoping take me back to the light. I know you were way too bright for me, I'm hopeless, broken, so you wait for me in the sky. Brown my skin just right. Zu oso kritiko zea,
You're so golden. You're so golden. I'm out of my head and I know that you're scared of me, 'cause hearts get broken. I don't wanna be alone. I don't wanna be alone. When it is, I wanna let you know. I don't wanna be alone. Would I can feel it taking hold. I can feel it taking hold. I can feel it taking control. I can feel it who I am and all I'll ever know. Love is the end though. Golden. Bai, You're so golden. I don't wanna be alone. You're so golden. You're so golden. I'm out of my head and I know that you're scared that your heart gets broken. Golden, golden, golden. Golden, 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 golden. Golden, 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 golden. Golden, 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 golden. Golden, golden, I know that you scared me 'cause I'm so open. You're so golden. I don't wanna be alone. You're so golden. You're so golden. You're so golden. I'm out of my head and I know that you're scared because heart gets broken. Bale, bai, kantu kuriosue, koro asko, koroanak beagin baldin batzu, kriston egurre, zena hor kriston kurru eziok. Igual, produkzio aldetik, azkenin bere baliabidekin eta, gauze profesionalago batzu ditzi hau, eskaxu gueke bai, ni normal. Guazen usuek ere jeta ditzea. Kawaii! Non galtzen da Orion, zure mapa galaktikoa, dena prestagoak urrazalantza. Guarroa hitze gau. Nabeak piztu dira. Es que fuck ETV, tío. Es que fuck ETV. Fuck ETV. Geo seiretan ETV nertetzeat. Igueldik. Tío. Ahora ez. Cover hau oso cover hona, baina audio kalidea dana joditzeik. Es que zindik izen. Zein berde, manifestazio merdiat. Joder. Es que benetan genuinamente amorru bat etxela, tío. Mundu horretan joan beharra daukat. Maite zaitut eta dena esana dago, banoa lasai. Hurrengo supernova baten partikular
guapo da. Pakete, tío. Pakete. Bai, oso polita. Kantua, igual, planoa bai, baino originalare bai. Eta guapo egon da. Kamera planoa hori de gustatu zait, grazia indit. Baina, bideoari horrek emateio mugimendu pixkat, ez? Da, planotasun hori hauzte du pixkat, ez? Entzun dezagun Catch and Soul. Ojo, ahots harita tipo grubero bat baju batekin. Ojo, Haueke atzalde pasa polite mongi batzuk gan da bideo grabatzen. Ikusi duen bigarren coverra bezala. Ja, nahita inda zeon. Espero. Vale, yo creo que ya. Sorpréndeme. Gaur martxoak hemezortzi eta portuak bibarru noiz erori desabaia. Oh. Tanola ez naiz ohartu bizitzak eraman zaitu zen eraman lekurein Lofi hip hop, zerua ez dago argi zerua ez dago daño Oin? hau alak nahi eta tempuea aldaba pixket, tío. hau alokatu horrek egin zaitu ahotz ahul eguzkiari uruka Ba, eso guapo da. Lillo, Albun hor, kotxik pasatzen da, bi hauek hor gilipoia zan altena, gani flipa egotzean. Guztia posible dela noiz dituzu estarrian itzasoaren zabela iraganeko esaldiz gero azari bazara lekuz kanpo daude zure hauts koordenadak hau alak nahi eta Horrez aldatziek, baina que nola gero aldatzen barka hori esoa. hau alokatu horrek egin zaitu ahotz ahul
eske base oso guapoa da, nik nahi dut pixkat soleatu. Oso guapo, tío, ¿ves? En plan... Estilo original batea eman dibe, kantue berez, kantu hau, edozein mutile honeskak jo izen balu akustikikin, ezuan kantu original bat izango cover lehiaketa bateako. Baina egin deben moldaketie, bai, egin deben moldaketikin ja badek kantu original bat cover lehiaketa bateako, nere ustez, oso produziute ziok, hori argiziok, berriz betikoa gitxik ez, produkzizue eo gordintasun ezerrek euki berdik balore gexo ez. Baina momentuz usue asko gustatu zitek, baina honegin gehago nitxean. Ezin diat arrazoitu bat besti baino bio danik, dek gusto personala diguel hauen gehago nitxean. Zaiat, Baina eske usu ere oso ondo ondek, Guazen Jon Gil eta Endika Gil ikustea, Gil anaiak, Gil. Joder, Jon Gil eta Endika Gil izena, Gil eta Gil jarri horko ziagen izena, ez? Gale, haure produziute dongo emateunez. Producido por Harry Sevilla. Harry. Nothing but thieves. Toma Javi. 5. You might kill me with this art. Oh, I'm tired than I war. It's something that you do to me. I run away like Mercury. And I know you think it's rough when you're trying to patch us up. And I say, honey, what is love? And you just say I drink too much. Maybe I'm defective or maybe I'm dumb. I'm sorry, so sorry for what I've done. Maybe I'm bad on nature. Hombre, kaixo arrirairi. Usuen anik grabau nun, ez dauke zuzenketa igaotxak ez ezer. Zuzeneko toma, bai, ikusi da, kostauzan bideo eta abesti toma itea, normala. Eman zorionak nere partez usueri, oso guapo dago, eta ez da egiten entzun dezun nere lehenko keja, baino oso, bueno, etorriko naiz momentu baten berriz bideoakin. Baina oso azarren hau, ETV-ekin, irutu zait zuek egin deko, irutu zait zuek egin deko coverrak, ETV-ek, hau da, ETV-ko paginan audioan kalitatea nahiko eskasa izatea, bale? Orduan, oso prozesatua ez baldima audio pista esango deu, kiston guarrada bezala sartzeio fondotik. Eta indigna hoi naiz momentu baten, coverra, bai piano eta bai ahotsa oso ondo zeon, gaina kantare nahiko ondo aukera duzuela komentau deu, eta hori da, eske bit jaitxira kristona da, eske iruditzen zait lotxagarria, musika konkurso baten pagina ofizialean eske inkreiblea da. Bakit jende gehienak sare sozialetan daula ikusiko ditula zeak, coverrak, baina ni bezala norbait etortze baldima danak ikustera edo, eske pasada bada. EITB Rules, bai. Baina hori, justu baita komentatu gustatu zaidala, grazia egin dit fiskat, baina gustatu zait, egin dezula atzea eta buelta hori, eta alotonto, claro, kantua, bideoa ire movimentu emate jo ez, da ikustea movimentu hori bilatu dezuela, eta alde hortatik guai onda.
Hauek aitzen egia eta oin egingo dugu bozketa lauretatik zein den onena, eta ja Maybe I'm a young. Oaindik amaitzen ez baino. I'm sorry, so sorry for what I've done. And on the t-shirt that I wear, pick the thorns out of my hair. I broke your heart so carelessly, but make the pieces part of me. And now it hurts what we've become, 'cause you told me how to love. It's me who told you how to stop. Oseke audioteknika ikusi alde uste. And you just say I drink too much. Maybe I'm defective, or maybe I'm a dumb. I'm sorry, so sorry for what I've done. Maybe I'm Mother Nature, or maybe I'm a young. I'm sorry, so sorry for what I've done. I'm waiting for this, I'm ready for it. I'm waiting for this, I'm ready for it. I've been waiting so long. Maybe I'm defective, or maybe I'm dumb. I'm sorry, so sorry for what I've done. Maybe I'm Mother Nature, or maybe I'm a yawn. I'm sorry, so sorry for what I've done. Bueno, inkesta martxan jarriko dugu. Muy bien, venga, buen día. Justo batzuk, ondo hartzen dixolako. Vale, zauzke hau, Unai, Uxua, Catch jarriko jau, Catch and Soul dituk, eta Hills, Los Hill. Eman zuen botua, oain eskubigotik haziai, vale, zena zuenan, zea, zuen opinizio manda martxa, kabroi erre, lasai, bromiek, ontxe hori ingo jauna aldimak. Vale, nere botua. Lehen aipau ditxaten du deuela, gauena etzoan gaizki, baino zin maz, etzi beste munduko ez transmitiu. Uxu eta Catch and Soulen artinatxiok, eta... Igual Catchekin geha honauk, Igual Catch and Soulekin geha honauk, ze... Asko gustau zitek egin deben moldaketi oso originala irutu zitek ze estilota eman deben zean kantua. Ja desiatzen ikusteko gar gustatzen zaigen, ja, ulertzeat. Baina hori, esaten egin itxana, Catch and Soul irutu zitekela moldaketa oso interesantie, eta ba, nere botu, behasi eman zoat, bi botokin momentu zirabazten. Goazen. Flowers in hand, waiting for me. Every word in poetry won't call me by name. Only baby, the more that you give, the less that I need. Everyone says I look happy when it feels right. I know that you're wrong for me. Gonna wish we never met on the day I leave. I brought you down to your knees. The things that I miss
Guapo ziok, Iban? La Guapo la ziok. la. I'm everything they said I will be. I'll put you down slow, blow your goodbye before you let go. Just one more time. Take off your clothes, pretend that it's fine. A little more hurt won't kill you tonight. Mama Baina movimentu says you pixket kantu hona aukera du don't ezta. happy. Bi ahotz eta partik. Close your eyes. I know that you want me. Gonna wish we never met on the day I leave. I brought you down to your knees, 'cause they say that misery loves company. It's not your fault to ruin everything, and it's not your fault I can't be what you need, baby. And just like you can fly down to hell with me, I'm everything they said I will be. I know that you're wrong for me. Gonna wish we never met on the day I leave. I brought you down to your knees, 'cause they say that misery loves company. It's not your fault I ruin everything, and it's not your fault I can't be what you need, baby. And it's like you can fly down to hell with me. Whoa. And it's like you can fly down to hell with me. Guapo ziok, Iban. Bai, molauzik, Hane oso ondo kantatzeik, ondo jota ziok, grabau etxaian olen, zeuek grabau du izte, ez? Bison Artin grabau du izte. Ondo, tio. Ondo. Gustau zitek. Bazen irati marteloa itzea. Masterra hanen aita gindik. Bai, kurioso, oso kurioso. Gaina bi ahotz eta izete horrege bere puntxe mateziok eta, a ber. Bai, imaginatzea, Iban, YouTubeen hobeto entzungo ala. Bestertza igar dezaket iristen ez. Bestertza igar dezaket. Igeri ilunpetan argi bat aitzetan. Piztea nahi begira, bestertza igar dezaket asmatzen ez, gerturatzen ari naiz lageia burruntzen, da nire izenian hitz egiten dute, da nire izenian oiukatzen dute.
zein da followerra. Arrirairi, mila esker follow batik, ongi torri. Zuri loiak ez nau beldurtzen, ta nire izenian oiukatzen dute, ta nire Hacker beat, tema, mora, zema belarre egiten dute ordezkagarriak bailiran gure. Gazteak cover lehiaketa, txo! Bueno, oso ondo, ez? Oso ondo, igual beste batzui izan da bezala batzuten plano gixe igual, baina horiek nei etzatelako estilo hau asko gustatzen, kantautore estilo, nei pertsonalki etzatela asko gustatzen, baina oso ondo, bertsixo oso politia. Ozen, hainitze eta Iker Klavijerokin resistire, gorra, 5 minutu. Ojo, bideue kurraute goteko itxuri zauek eta, Kiston kurradi ingo ziren bideu eta audizio egin egin penarri zonatzeko. Nahiko ondo, aitzek hau. Hostia, tú, Ana Torroja. Cuando cueste mantenerse en pie, cuando se revelen los recuerdos, Buah hori zerdek, total. Bai, ez? Total. me pongan contra la pared. Resistiré, erguida frente a todo. Me volveré de hierro para endurecer la piel. Y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla, pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo. Soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré, resistiré. Cuando el mundo pierda toda magia, A ver, oso politia, oso ondo. Diru asko zio hemen, hor diru sartu ibe, hemen diru sartu ibe. Plan, ozerdi ezea, Bilboko orkestrago zuzendatzen seme alaba ditugu, ze hostia, zein da jende hau. Deke zaukebek piano hori da, nuntzaudek da, eske... Ez diatu nertzen. Argixe, iluminaxue, grabazio hor diru zio, hemen diru sartu ibe, Abotxa betrazeta da, hombre. Eta hori, lehen eukidia un debateko parte bat, en plan... Zenbatean jo produzible gehotza
Ahotsan cover lehiaketa baten. Soy como el junco que Soleatzeko se gogo baten ezitega. dobla, pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo. Soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré. Venga, vale, ya está. Oso ondo. A ver. Dirección Iker Clavero, Iker Clavero zaude tirua. Eta, ojo, promoción, Ojo. Zehoza eta berdi behar. Peñau oso pro, Peñau oso pro. Arreglo Iker, Vale, konserbatozio jendidea, konserbatozio utzi zioek. Jesus Guridi, bai. Es que amorru matezik, ze... Alaren momentu seguramente Ibanen egin da jugo nauk, ze gustau zitek, aparte de fana aiz, da ahí, ez ni apoia engot. Fana, a ver, kanalineo eta izela eta ahi. Ez que momentuz, vale, kantu oso ondo, arreglo oso politie, da ahotsare berezixiena egin dana, oso ondo kantaute, baino kantuen eustez etzi ondo legiute, gaina oso luzik gehatzek, tio. 5 minutu da piko zean bat jugi. Borazun, igula itzen. Bai, hila zai, Iban. Puto abonza. Next, da hostixek. Ni tan mal, Zagonza? Ondo? Rollo Disney, en plan de errefuxiaturena, baino Disney. A ver, komuneko akustika aprobetxatzen. A ver, ondo, baino igual arte batzuten ondik nabarmentzen gaztia dela kontrol gexo eukileikela, baino orokorrin ondo zagonik. A ver, como que ni tan mal? Hau zer da, cover lehiaketa edo karaokea komunean lehiaketa. Jodea, ontza, es que oso nazi jartzea iz, A ver, es que benetan, Iban, zintzeru izen da, hau, bueno, sin más, aipaudeat, ez digaixi kantatzen, baino irutze zitek beste hirurek obiek diela. Irati Matelona ondozo eban, baino nere ustez, Clavero Anasena eta Aneta Ibanena maila bat goroziok, eta hemen aiatzek ja nere dilemi, zerri emango zo hau, bueno, ezke berez ez zaba dilemai. Zanaiat, hauek dirulepo sartu dibe da kiston bideu eziok grabautea, audixure oso ondo produziute ziok, baino kantu getzik ez esan eta sin más. Ondo, baino nere guztago sin más. Así que nik inkesti jarri ingo diat, baino ja abisate usted nire botua
Han eta Ibanentza dala. Galdugo. Etzi guztien eken. Dana entzuzu ja ez, pixkenakan itxik. Launeka, azkeneko lau faltazizkuk. Geo nabaldimak aukera hau ditxeaunak jarriko txeatu, interesanti iritzu ziztegena jarriko txean nabaldimak. Vale. Laia... Klabijerotarrak, batzea klabero dila, baina klabijero graixetxezik. Irati... O... Ane eta Iban. Hor dauko uste inkestie, botau, eta nik izan diaia nire botue Ane eta Iban entzadala. Eta, venga, zeina elelengo bat, ostia, Love on the Brain, hau ondo etxe baldimaik, ojo, ojo. Rihanan temazo bat. Goazen, a ver, bueno, nola zik bota izua. Ane eta Iban bi boto, vale? Beste botu Ibanek. Baina, bai, nik uste zuek menezi ustela. Zuek menezi ustela. Venga, gozen, Amaia Etxeberria betazalak erauzten, entutea. Betazalak erauztean, bako. Humildad. Desagertu egiten zara, ispiluaren aurrean, marotzen zaren bakoitzean. Orduan zeu zara izpide. Akorde hau... Rin... Etzea ez akordean etxe nahi dana, hirugarren akorde ustea dela, eta etzi molatzen kantutik atatzen atxik. Ze ez ditu kantuko akorde originala, orduan hirugarren akorde hori originalan partez oinein deun moldaketa hortan akorde hau jartze irabakidik, eta etzi molatzen. Zeu zara laudorio, ez duzu parekorik. Ez! Amak ez daki nor zaren, ispiluaren aurrean. Margotzen zaren bakoitzean. Iriztik mindik ematen akorde horrek. Guzti horrek ez dizu deus balio, lekukorikan ez Akorde hau. badago. Orduan zeu zara izpide, zeu zara laudorio, ez duzu parekorik. Soik begiak isterakoan, itzutzen zara zeuana. Betazalak erauztean. Amak ez daki nor zaren, ispiluaren aurrean.
zaren bakoitzean. Bueno. Koruek kutre xamarrak etxate gabantzak, hitz positibo bat ez tegezan oindik, Bromie. A ber, ondo kantatzei bisek ondo kantau dioen ere ustez. Akordin arreglu genatxi konbentziu. Hori kendute ondo. Guazen ainara Alonso eitzea. Love of the Rain, kantu oso peligrosu, Baina beak piano jota, And you got me like what you want from me. And try to buy your pretty heart, but the price too high. Baby, you got me like you love when I fall apart. Gaixo, Lasto Txapel, atzaldeon. Put me together and throw me against the wall. Baby, you got me like don't you stop loving me. Don't quit loving me. Just stop loving me. Oh, and babe, I'm fist fighting with fire just to get close to you. We burn something new, and I run for miles just to get a taste. Must be love on the brain that's got me feeling this way. Abanza, ze, It beats me black and blue, but it fucks me so good, and I can't get enough. Must be love on the brain. Hau hotza ondo grabeta flipas. And it keeps Exactamente. calling my name. Oh! No matter what I do, I'm no good without you, and I can't get enough. Must be love on the brain. Bai, ikusi dugu ja, Lasto Txapel. Love me, yeah. Just love me. All you need to do is love me, babe. Got me like I'm tired of being played like a violin. What do I do to get it in? Your motherfucking heart, baby, like don't you stop loving me. Don't quit loving me. Just stop loving me. Ooh, and babe, I'm fist fighting with fire just to get close to you. It burns up and I run for miles just to get a taste. Venga, grabantza pares, Must be love Tonterías, on the brain. That's got me feeling this way. Pasote, It beats me black and blue, but it fucks me so good that I can't get enough. Must be love on the brain. Wow. Wow, Wow. Zanaiat, ze kantu aukera dun, jadek, kantu hau aukera hau, da, oso gaizki ertengoik, baino klabatze baldimak, hainara klabau duen bezala, wow, igual oinarte, igual danetatik honenaek. Kantatzen, erakutsi du, eso es, palucirse, exactamente, bai. Claro, baina cover lehiaketa baten hori bilau erdek, ez? Ahotza saldu erdek, ahotza luzitzeko momentzea baek, lehiaketa baek. Eta nik uste, ikusi itxea undanetatik, adibidez, Maitane Lopategik, gero naldimak, ingo jau repaso bat, baina adibidez, Maitane Lopategik, modula iso asko ibili itxik,
baino, isket nabarmentzegoan batzuten kontrol faltia. Ainarak klaba indik. Da puntu batzuten gainea, gauzik eixo inditxik kantu originalak baino oso ondo, Brutal. Ainar Alonso, brutal. Momentuz, nahi irabazlia. Ozen, hau ikustea. Tell me what is it isn't fair, babe. I'm wasting time, cause it isn't my heart, it's my fault in every situation. Understand what the anecdote of chasing their location to your door. Yeah, da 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 da. Cause I'm wasting time and I'm wasting money again. And all the cigarettes that I have never smoked. And all the letters that I have never sent. Yeah, da da da. Mikrora hurbilduko bazan. Ja, baju haitzek, Masterra baju atataziok. Betxu mikro idazia utzi kamari behitzi da, Katu batzio bideoen hori beti puntuk ditu. Vale, a ber, irutzizite kantu aukeraketie igual ez dala egokinez, kantu oso planue eta beak oso ondo kantaudik, ondo jodik, nik esatiat oinarte ikusitzaten cover danetan etzaukat keja bat behare, jotzeko jendin habilidade aldetik, o kantatzeko habilidade aldetik, geixo hain nagoa nere guztun arabera ematen ez. Adibidez, kasu honetan irutzizite hori, kantue plano xamarra. Ez gitarran ez ahotzin, etzoan nola modula eso asko. Eta azkeneko berra faltaziuk, akerbitz, soinuen pikue bakarrik entzute guz, gitarregaz bebai ez da ondo entzuten pena bat, zehau kalido grabeko bazen otro gallo kantaria. Naiteke, baina alare kantu ez dela, ez de kantu oso Elena ipaudia lutzitzeko tarte hori deztik ematen, ez? Bueno, gozen Sergio Hernández aitzea, eta ja azken botazizun goi hau, eta repaso batein, abantzak ikusteko ze ikusi daun, repaso batein, eta ja gure irabazli erakiko jau, bala? Oh, yeah. So she said, what's the problem, baby? What's the problem? I don't know. Maybe I'm in love. Think about it every time I think about it. Can't stop thinking about it. How much longer will it take to cure this? Just to cure it, cause I can't ignore it if it's love. Makes me wanna turn around and face me, but I don't know nothing about love. Come on, turn a little faster. Come on, the world will follow after. Come on, cause everybody's after love. And so I said I'm a snowball running down into the spring that's coming. All this love melting on the blue skies, belting out the sunlight, shimmering the love. But baby, I'll surrender to the strawberry ice cream. Never ever end of all this love. But I didn't mean to do it, but there's no escaping your love. These lines of lightning mean we're never alone, no. Come on,
Move a little closer. I want to hear you whisper. Settle down inside my love. We're accidentally in love. Accidentally in love. Accidentally in love. Accidentally in love. Accidentally, I'm in love, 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 I'm in love. Accidentally, I'm in love, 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 I'm in love. Accidentally, come on, jump a little higher. Come on if you feel a little lighter. Come on, just get yourself inside her love. I'm in love. Vale, a ver, avanza. Zeatik nahi itzite irutzen hau, no, zeitzen zauan, Ainara Alonso baino hobie. Es que, claro, kontudek, zerri matexok, es que balorie mate baldin matexok, produkzizui, bai, igual hobeto produzi dute ziok. Baina eske kantu etzite hobie irutzen, eta kantaure irutzen zite kantu oso planu edala, ahotsantzat, ez dik ezerrein, tio. Bueno, igual dinamika gehiago, ez da? Sensazio planitoa, exactamente. Moten dau triste dauela parteanetan, más fuerte, más piano, eso es. Halan dabe, Hernández top 1 momentuz, bueno, a ver, jendik txatin zeirak itze usten, ze azkeneko laukoteko zea aukerau, eta bai txik, ja repaso bat ingo jau oinarteko irabazle danakin, eta, a ver, euskau Amaia Etxeberria betazalak irauztean, Ainara Alonso nere irabazle dana Rianan Love in the Brain kantukin, Lorelei Figarretz kantukin, eta Sergio kantu zea honekin. Baina, berez, bueno, sin más. Bautxe bere iritzix ezago eta hori errespeta goiat. Ja, Sergio ibotu azkarre mandixok, Hostia, bi, Sergio nalde, bai, nean espero hori, Vale, ja, Ainara giruboto, hori, hola gustatzen zite, jendi buru jaten hemen atzetik, en plan, A ver, Ainarak lau boto, es que, tío, abanza, pentsaizak, vale, produkzio aldetik ez baino, ahotza pentsau, ahots teknika aldetik, da, eta kantun aukerak etire bai, dinamika aldaketak, es que, tío, sobrau, ne ustez behintzet sobrau. Vale, orduan, irabazle izen dituk, lehene eta bain, katu batik izateatik ez baino, katuana beste bat zan. Ahotsa pasada bat izan da Ainara, exactamente, es que pasada bat izan da. Vale, hemen, hau aukera hau diau, lehenengo laukotetik, a ber, zeirutu zagin iria baunza. Ni piti bat erreia, ez hemen txegoan hau fondo. Pero de suerte derramamos bla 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 2TC y claro. Vente, vacila un poquito, que aunque yo me haga loquito, me encanta y lo sabe. Y si estás loca, loquita mía, yo sé nik ez diat aukera hau, Baina egixek oso originala dala da hondik usi uste zeatik. Bueno, urro bueltan. Casi no cojo playa contando lunares. Ahora vente donde tú ya sabes. La verdad que conocerte no entraba en mis planes. Tio, gaina jende gaztida da. Idatzi ditut bere begiak bezain letra ilunak. Ondoratu nau erruen erraren berunak. Lurra joarte, puntu ontaz aparte. Perlak
bilatzen gerlan ondarpez ondarpen nire izkerak bertan du jatorria Atlantis. Zure atmosferak freskatzen dit memoria Paris, galdu nuen bikiaren bilan ator Geminis, artetik irautzara irautzatik kartera Memphis, biz personal eta hitza daukandik, koloreen paleta honek beldurra ematen dit, masaiak gorri eta irizak berriz diziz, ala nahi baduzu ez urrundunik handik, y ojalá que las hojas no se caigan nunca más, gure arteko hizkuntzak hartu dezan arnaz, se vive mejor llamándote Tomás Namás, así que ponme otra y baila conmigo este vals. Baila conmigo este vals. Baila conmigo este vals, vals. Baila conmigo este vals. Baila conmigo este vals. Gitarrin izen hau, ala? Gitarrin izen hau. Bai, ulertzea esategen hau, da hori, azkenin bakoitzek, baina, estek, nolaek, Ainarak bea pianu jotzen joan, Estek, ezuan basik nahi, beak jodik pianua. Nahiat. Baina bai, azkenin, ze baloratzeken dek. Ze nahi de, produzizio on bat ikustine galdimak, gero jarriko ja produzizio kurioso on bat. Baina, bueno, hau dek leleo tandan, lehenengo lau hauetatik atadi hauna. Bigarren tandatik, hau atadi hau. Berrez ikustea. Hautsa egin duzuen txikia izanez, dena aldatu nahian. Bai, berriz jarri gehatze irabazi indik. Erreferenta izan zinen. Eta era, postak atxutekun, berriz ingo jau botazio finala ja. Inork ez bezala esan, saiatu ezinera, askoz gehiago mereziz, berriz abia puntuan. Abia puntuan. Zuzara nire etxea, baina baduzu jabea. Kaixo Irati! Atzalde hon! Mouz! Zuta zoretzean. Entzun deuk zure coverra, earkizte hon! Ies egingo dugu, eraikin hauten bazterrei, mesedea bueltatuz. Mesedea bueltatuz. Kaleak ilupean daude, ta ez dago inor kalean. Zerk ematen dizu indarra, horrekin bagoaz aurrera. Kaleak ilupean daude, ta ez dago inor kalean. Zerk ematen dizu indarra, horrekin bagoaz aurrera. Bueltatzen, bueltatzen, bueltatzen. Vale, hori da bigarren tandatik aukera hau deuna. Hirugarren tandatik umamin hau, ez detana jarriko, ze 5 minutu dira, baina... Ez 4 minutu. Baina, claro, es que...
Top 1, bai, El cariño que te tengo, yo no lo puedo negar. Se me sale la gaita, yo no lo puedo evitar. Ez que oso ondozioak, Ay, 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 cuando Juanica y Chan Chan en el mar cernían arena como sacudía el jibe, a Chan Chan le daba pena, pena, pena. Ay, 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 para baby. Del centro voy para Macané, llego a Puerto voy para Nayarit. Del centro voy para Macané, llego a Puerto voy para Nayarit. Tanna ez dira baiuko, baina nik uste argi hau da, ja ikusi dutela zer rollo. Hale, hemen, hau aukera hau, nei pertsonalki desente gustau zitek, a ber, zer irutzak niri, hau aurratu mea pixket, musiki hasi artea. Hau iri gustau gozak. Olat Salvador, Lofi Hip Hop. Horiek umami, bai. Gaur martxoak emezortzi eta portuak bibarru noiz erori desabaia ta nola ez naiz ohartu. Hau adibidez, hau oso produzi dute ziok, ja, oso bai da, honei hau asko gustatu zait. Hau oso produzi dute ziok, baina nire ustezko berra oso onaek hartu debelago estilo bateo kantu, eman debelago beste estilo batea, eta oso ondo kuadrau debelago nire gustoako. Bizitzak eraman zaitu zen eraman lekurean zerua ez dago argi zerua ez dago daño hau alak nahi eta Lare, nik hemen ja nahi nian movimentua, bueno. Hau alokatu horrek egin zaitu hau taul eguzkiari uroka. Hori gusto kontu de Iban, hori errespetatzea totalmente. Nei adibidez desente molatzik. Noiz de Chile oteko. Guztia posible dela noiz dituzu estarrian itzasoaren zabera iraganeko esaldiz gero azari honetak. Azkenin iguela repetitzeak, ez? Parte honenean. Bi kanta junte da bez? Abai, Vale, hemendik hau aukera hau.
Zure oso guapo zeon irati, baino hauek, eske, klaro, nahi pixketa morru matei ze, irutzezat, gazteak emerko lukela eguel, pixket limitau ze puntotaino, zain nola esan. Ez da justue, zure gitarrekin bakarrik zure etxeko, zea, egongelatiko salatik kantua jotzie da mobilekin grabatzie, ez da eguela, hau egin den bezala, konservatorio bateo auditoizun piano de kola batekin da puta madre prozesaute daun ahots bat jartzie. Etzat justu iruditzen egiz esan. Azkenin baliabide geixo dauzkenak urrutiro aliatzeko zea dauke. Gainea hori da eskatzen dana. Eske hori da, ez? Eske nik hori nik bere garaian pentsatu nun igual coverren bat itea, baina eske nik produziotuko nuken era, iruditzen ez tala behaiek bilatze dutena. Orduan, ez dakit, hemen azkenean han eta Iban aukera ditu. Baina zuke segi lanean, ze oso guapo zeo benetan. Flowers in hand, waiting for me. A ver, zei dutzaken hau, vamos a... Poetry won't call me by name, only baby. Esta. You give the less that I need. Everyone says I look happy when it feels right. I know that you're wrong for me. Gonna wish we never met on the day I leave. I brought you down to your knees, 'cause they say the misery loves company. It's not your fault I ruined everything, and it's not your fault I gave you what you need, baby. And just like you can fly down hell with me, I'm everything they said I will be. La la la, I'm everything they said I will be. I'll put you down slow, blow you goodbye before you let go. Just one more time, take off your clothes, pretend that it's fine. A little more hurt won't kill you tonight. Mama says you don't look happy. Close your eyes. I know that you're wrong for me. Gonna wish we never met on the day I leave. I brought you down to your knees, 'cause they say the misery loves company. It's not your fault to ruin everything, and it's not your fault to give you what you need, baby. And just like you can fly down to hell with me, I'm everything they said I will be. Puta, hau da kritikissimo, Baina tonu antzio, genpazte kontua gehiago de timbre kontua igual, baina. Guapo zio, guapo zio. Iban hau zaikatu hartuten, produktoriak eta oso kritikoek, baina... Txarra nau kantatzen bazekit, jiji, saiatzia gauza, etzio gaizki, tio. Abauntza, zemat urte hauskek? Oita ma iru, ja, ez? Ja, Jesukristo nire aia. Iban ez hauskek, emezazpi, emezortzi, jo, txik. Esan nahiat, neiko ondo txik, nire ustez. Eta koberra guapo ziok. Jesukristo nire aia. Ja, Jesukristo naue, ez? Bai. Eta bueno, azkeneko aukeria,
Nere ustez onena, nik usteat onima osatela botua, gure zean. Beak pianue jota, bere etxeko zeatik, kuartotik, eta kallazo hau. Ainar Alonso finalea espaldi baiatzen, azarra egon hau. Irabazitze baino finalea ja berdin, ne ustez. Onenak. Ne ustez onenak. Hori brutala. Es que, buah. Bueno, inkesti martxan jarriko jat, pixkenaka. Vale. Eske ja izenak ez dago gordatzen. Batzuk umami joan. Bueno, hilera jugo nau. Hau oso ondo zio Gabelardo. Hor kagadaziok! Hor kagadaziok! Ez, maite bindu ez nik neski bat zau, baino ikera harri guztau zitek, Dudai gabe. Ze ona, gaina jo betarten, bai, eski increíble, nei pasada bat iruditu zan dezkago. Venga, irabazlia hautatzeko momentua, jateo jendia, a ver. Alde batetik zaukau, Aritz Ola eta bere kontando lunaresekin. Gero, bigarren tandatik Leire Monux goizean oskorrin moldaketa erdi akustiko batekin, oso guapo zehola. Gero, zaukau umami taldie txan kantugin, oso ritmo guapukin, grup politxezoan hor. Ostia, etzik ematen aukeraik. Bost aukera bakarrik zauzkeda 6 zauzke hau. Nola engoiat. Nola enleikeat. Vale, txatin esan, aukerauteo bost hauetatik zein ez. En plan, iru da iru, vale, hori ingoiat, vale. Nemo, listu haiz, tipo listu haiz. Irabazlea bat, eta hau ingoi hau, esan diat, Aritz, kontandu lunaresekin, Leire
goizean oskorrikin, eta umami. Iniciar encuesta. Eta gero, bi finalistak, bai, hori ingoiat. Etxekin nahi teite duen, botatzeko, ez? Nahiko zaile jarri dibela, ez? Ente hau nire. Registra behar datzea ze, eta... Vale. Hiru esek fuera. Irabzela. Nike umami bota gozoat. Nike nere botue umamintzako. Oso guapozoan. Eta, bueno, hau gitarrik enduen momentu baten, demori aprotxatzen juteko, ze ja boskaketi bukaborduko martxan berdiat, ze bi batuekeko soinu probie, bosterret jenizen oidek, eta zingoiat, kundigen direktu neon. Esen bat kamari zingoiatela jarri. Baina, bai, bost boto umamintzako, argi dago umamik irabaziko bula. Claro, denbori bukau arte zaio merdi hau, así que... Bueno, Catch and Soul, Ane eta Iban, eta Ainar Alonso. Zeri buruz egin bizu berba? Ba, gaur asuntudek... Bai, oidek, Abelardo, bihaztin behin hola saltzen hau, bidelagun kontzeptu ziok, bibazueken, da kontzeptu horiek, basikamente, ba... Otze jesibek, esate zibe, gai honi buruz itzengo jau, da nire atxiok gaztena bezala. Orduan badibidez gaur zitoztek jende gaztie poliamor, da relaixo irikixe, da hola gaztik nola relazionatzen jugen bezala, da ni nola nauken gaztie, ba nahi hotzea jesiek. Nik izan baina, nik harreman heterosexual badauket azken hola urtin, eta itxixe da, nik alde hortatik ezik gaur restia desasko zango baino. Baina bai, beti rollo erditodologo esategoz. Zuzenin ezin diat gaztie, horiek, exactamente. Irabazlie bi. Vale, hemen jarri gotxi hau, Catch and Soul. Jarriko jau Ane eta Iban. Eta jarriko jau Ainara. Eta hor dugu bigarren inkestiera. A ver, gaztie, eski, claro, kontudek, ipentzau erdek, ni adibidez Twitchen da interneteo mundureo pixket zaharran hau ya, baina telebistan mundureo gazti nau, zan nahiat. Bi bazuek, 40 urte azpitik, zein ikusi goi. Txino ez, bate batik etxin nivel tokauko ziok, amamak zukaldin daugeni, baina, eski hortaz aparte. Vale, Ainara bi boto behin, ikusteat Iban eure buru botatu isokela, intento hona indek. Oso ondo ziok zuena. Katxan zaulea asko guztau zitek. Ez zite guzten botatzen, eman F5. Ez bai uste botatzen usten, eman F5, Ni gainara egota oso bat, sin más. Ire botu Ainarantzat, vale. Orduan Ainara irabazikoik, seguramente. Aziran esan diaten bezala, Ainara brutal egia esan. Eske, tio, iruditu zitek, Aneke oso ondo kantatze zian. Eta guapo zoan zuen bertzixu, baino, Rihanan kantu hori aukeratzie da, hain ondo klabatzie irutzen zitek, igual, geho batxe, zailedek baloratzie, tio. Hemen agarratzen nauk, zea honoanin, Shimun honoanin Belako eta Lukiek ekue gitarrizketa baten, ara ez atezian berriz gaztea maketa lehiaketa jurau etzula nahi izen, ze oso zaile intziko, ala. Oso zaile, tio, nola kuantizauleikeo, nola balorauleikek abstraktu dan gauze bat, ez? Behin ja limite onargarri bat zunbarrun ondo kantatzen, ondo sonatzen momentun, nola aukerau bat bestin gainetik, ez? Zaileek. Venga, azkenekua. Irabazlia, baina ja benetan. Irabazle final. Umami,
ala Ainara Alonso. Da, oin berriz dudak. En plan, umami oso guapo zoan. Ze balorauko jau. Ez du dixun kantu bat grabaudun taldia. Zea aportaixo ekonomiko bat seguramente eukiduna. Eo bere etxetik kantu bat kantaudun pertsonia, ez? Horiek aurrek urtinena bakordatzen ze zentzazio inertenia, baina aurten bai hartzen diatela zentzazio horrekin ez tala justue, tio. Ez tala justue hauek daukeben produkzio nivela, ez tala justue zein gexozoa nola ultraproduziute. A poco más, hauek, John Hill eta Endika Hill hauek ez du dixun grabaute. Segiat. Ez que, justu bi hauek albuntzaude neska bat komunin kantauduna, mobili notana dalakun musiki jarri eta beak gainetik kantaudik, eta hemen zaudek, esan bezala, kontzerbatozio bateko auditosun piano de kola batekin grabudun jendi, ez que, zaiat. Txiket horrek duatzen atxik. Bi boto umamintzat, nik empatie jarriko jat Ainara Alonso alde. Eta, beste batea Ainara igotauzio, vamos! Ez, egiz esan, pixek irabazileik egek. Irutu zitek, segun ze baloratzeken horren arabera dela. Baina, mogetik ez di guzten botatzen, imaginatzea Ainara ibotako iso alaike, baina, bueno, irabazten zik, ja irabazingoik. Así que, bai, Ainara irabazle. Eta finalistatan, usteat lau finalista dila, espero eateotie Han eta Iban, Umami, evidentemente, eta beste aukera hau ditxeaunetatik, igual Catch and Soul, neuri pertsonalki gustau zitekelako. Orduan, gure finalista dituk, Ainara, Han eta Iban, Catch and Soul eta Umami. Orokorrin nivel nahiko ona, egundek, aurten. Ega zuei zeirutze zauzten. Baina, hori, azkenin coverrak, ze tipotako coverrak, aurten sei dituk? Orduan aukera hau ditxeamu seirekin gehatzen auk. Irurek itzel, bai. Nivela oso ona, Esateat, ez tegeon pertsona bat desafine puntual bat eo bestetik aparte, ez tegeon pertsona bat esan diatena en plan, ez gaizki, orokorrin danak oso onak. Urrengo fazia pasa eta bi talde ingo izkie 10-rekuak. Vale? Da 10 rosetatik, baitzetik 3 pasatzetuk. Bueno, ja bukatzen juteko, ze kantu nahi duzten nigoen kantatzia. Jake hon nauken 2 ordu jendie kritikatzen, jendinola kantatzen kritikatzen. Ze kantu kantabean niko amaitzeko, da kantate txarra naukela erakusteko. A ber. Goenkale kantatzen naek. Baina, gitarrikin. Gitarrikin ez diatuen. Intro originala zen goiat. Hortzela itze parrea zirako horrekin. Arra? Ez dakidugu ja, akordaure ez, tio. Joder, no, arantzen, tio, nola ban? Goenkalen, oiarretegia dirudi, eta lasa nahiak, elkarri mokoka bizi dira. Oso txarra nau. Egunetik, egunera, lasatarren itzalera, hemen bilduko gera, bioior arroen legera. Ziri arrantzan, lasatarren beretan mundialak, Goenkalek, ezkien, horretzen dio nola ban. Elkarri, bat bestigin azten hau, tio.
Egunetik egunera, lasataren itzalera, hemen bilduko gera, bi oilar arroren legera. Barababan, barabaraban. Wow. Solillo guapo zio, Bueno, india ridikulo pixket, hemen txeutziko, jau. A ver, no había aldu gozat justet. Bigarren kafea había aldu gozat justet. Irratzaxo lasaxea. Kompositoria auritzen irakasli izentzan. Arki. Agarre hote gatiuken egun hau maten, tio. Eon. Lasto txapel. Hore, venga. Engo ditut. Baina euskeraz ezin du izan, Japonez ez izan behar du. Baina jokoet. Ikisiet jotzen, eta oso guapoa da. Momentu bat. Egia esan, streamingak bukatzeko nahiko guapoa da, Kantu hau. Parte hau berian ikisi. A ver, irakurri subtituloak. Ja. Bai, ala, Josu.
beste gaizkien hauen gazotzen hau. Oin bai, raid eta martxa. Vegeta enteretan bada. Bai, atxunian, oso guapo ziok. Bai, kaixo eta jo, Riberrok, jabanitxik. Ez diat botu eman hori gero engoiat, ez zuzenin ez registratzeko eta bar, baino Ainara Alonso. Ainara Alonso niretzat winner, eta batzuk, beste batzuk umami izan dibe, umamire oso guapo zoan, baino Ainara Alonso nire ustez onena, tio, onena. Eta hori, bertzixo japonesa jarri diat, ze euskerazko bertzixon kantu hontan tonalidai aldauteziok movida mitiko baki uste. Larogeigarren amarkadako audixo asko, transposatzeako orduan, tonalidai galtzei be, eta kasu hortan, tonalidai galdute daukenez euskerazko bertzixuk, ezin diat bajuin jo. Beste eskerrik asko etorri izaten dena hoi, eta egon batzuk.